Konturatzelako amaitu da uda eta sagarrondoago gertu dira fruituz beteta. Herria, ostera ere, hasi da pixkanaka lozorotik esnatzen, eta urteko zita garrantzitsuetarikoa heldu da gugana. Pozgarria da San Freskoei harrera egiteko asmota plaza beteta ikustea. Baina beti diogun moduan, egunero sentitu nahi genuke herria bizirik. Eta horretan jarraitzen dugu buru belarri, gure herriaren esentzia indartu eta mantendu dadin. Aurten berrikuntzaren bat antzemango zenuten, egitaragoan ez ezik baita inguruan ere. Besteak beste, prestatu dute plazare heltzeko elutxeko bide berria, eta zorionez, auto eta errepidetik aldenduta, aur gazte zein helduene gozatzeko espazio berri bat dugu eskura. Ea elkarrekin erabilera eta bizi poza ematen diogun. Bestalde, atzera begirada bota eta urten urteari ere erreparatu nahi genioke tarte batez. Izan ere, urratz garrantzitsuak eman ditugu etorkizunari begira. Jakingo duzuenez, herri kooperatibaren ideiarekin ekin genion urteari, eta pixkanaka forma hartzen hasi da zorionez. Etorkizuneko denda kooperatiboaren sustapena, telekomunikazioak, eta bestelako zerbitzu eta beharrak hasi nahi ditugu, tresna berri honen bidez. Bai, eta herri bizitzaren indargunea izan dadila ere. Une honetan, estatutuak amaitzen ari gara, eta behin atala bitxita, proiektuei bete-betean ekiteko ordua izango da. Mila esker benetan bide honetan elkarrekin arraun egiten ari garen guztioi, bikaina izaten ari da. Gaurkoan ordea, festetan murgiltzeko gogotsu gaude, eta aukera hau, Aginako herritar baten ibilbidea omentzeko baliatu nahi genuke. Kasualitatez, aurten, gure altxor preziatunetako bati egin diogu aipamena egitarauan. Ikusia izango zenutenez, herri ora gerturatzeko saiakera berezia egin dugu, eta zehazki, bigarren larun batean, herrioaren eguna antolatzea otu zaigu. Izan ere, gure herriaren historian pisu handia izan du ingurune honek, eta eskuartean ditugun erronken artean, horrexeri ere heldu nahi izan diogu. Ez dugu herrioari bizkiarremanda bizi nahi, gure bizitza eta ondarearen parte izaten jarraitu dezan nahi dugu. Larun batean, herri joakin eta urakin berriro harremanetan jartzeko aukera izango deu, pasiatu, amaiketakoain, eta bueno, abel urtian zehar ere kontuatzen gehan zehar txordakon onduan, eta ba, mantentzen dugu. Eta bueno, erronka guzti hauek aurretik izan da, eskaini diezaiogun elkarri indarrak hartzeko tarte bat, gozatu ditzagun San Freskoak, herritik eta herriarentzat sortutako festak, eraiki harreman sanoak, elikatu etorkizuna, zaindu elkar eta zaindu gure bazterrak. Jai parekide arduratsu eta parte hartzaileen alde, gora agina eta aginarrak, gora San Freskoak! Eta bueno, guen orperan txampan pizkoa dakau, eta